220 ohmeko erresistentzia bat hartuko dugu. Bere muturretako bat edozein baliokideak baitira. 3,3 voltioko konexiotik datorren kablearen errenkada berdineko edozein zulotan konektatuko dugu. Berdin dio zein zulotan konektatzen duzun. Errenkada bakoitzeko zulo guztiak elkarren artean konektatuta baitaude. Eta beste muturra, beste errenkada batean konektatu, ez errenkada berean. LED bat hartu ezazu. Bere hanka luzea, anodoa, erresistentziaren bigarren muturraren errenkada berdineko edozein zulotan konektatu. Berdin dio zein zulotan konektatzen den errenkada bakoitzeko zulo guztiak elkarren artean konektatuta baitaude. Beste kable RR bat hartu eta mutur bat LEDaren hanka laburraren errenkada berdineko zulo batean konektatu. Ondoren, beste muturra Arduinoaren lurra konexioan konektatuko dugu. Une horretan, zirkuitua itxiko da eta LEDa piztuko da. Etzen hain zaila, ez da? Ariketa honetan, LED bat piztu eta itzaliko dugu programazioa erabilita. Horretarako, aurretik ikasi ditugun zirkuituen eta programazioaren oinarriak erabiliko ditugu. Arduinoak 0-tik 13-urako zenbakiak dituzten pin digitalak ditu. Orain arte erabili dugun 3,3 voltioko pinak beti 3,3 volt ematen ditu. Pin digitalek aldiz 5 volt eman ditzakete edo ez, eta beren jokabidea programazio bidez kontrolatu dezakegu. Gogoratu, erresistentziarik erabiltzen ez badugu, LEDak erre ditzakegu. Orain, 5 voltekin lan egingo dugunez, are garrantzitsuagoa da erresistentzia bat erabiltzea. Zirkuitua osatzeko pausuekin hasiko gara jarraian. Orain arte erabili dugun 3,3 voltioko pina erabili ordez, programazio bidez kontrolatu dezakegun pin bat erabiliko dugu. Adibidez, 13. Ikusi ondo zirkuituaren xehetasunak. Pin digitalen ondoan ground edo lurra pin bat dago. Orain arte erabili dugun lurra pinaren baliokidea da. Erabiliko dugun pin digitalaren ondoan dagoenez, erosotasunagaitik hori erabiliko dugu. Behin zirkuitua prest daukagunean, programazio bidez LEDa piztuko dugu. Baina nola egingo dugu hori? Horretarako, Snap for Arduinoko Arduino multzoko blokeak erabiliko ditugu. Gogoratu, hasi aurretik Arduinoa USB kable bidez Chromebookera konektatuta dagoela egiaztatu behar dugula. Jarraian, pausoz pauso zer den egin behar duguna ikusiko dugu. Snap for Arduinon, konektatu Arduinoa botoia sakatuko dugu. Behar bezala konektatu dela dioen mezu bat agertuko zaigu. Kontrola eta Arduino ataletako blokeak erabiliz programa hau osatuko dugu. Ezarri X pin digitala on-off blokea erabiliz pin digitalen jokabidea kontrola dezakegu. Horretarako erabiltzen ari garen pinaren zenbakia jarri behar da eta korrontea eman behar duen ala ez zehaztu. Gure kasuan 13. Pinera konektatutako LEDa piztu nahi dugunez alaxe ezarri behar dugu. Bandera klikatzean LEDa piztuko da. Eta LEDa itzaltzeko zer egin behar dugu? Aurreko ataleko berdina egin beharko dugu, baina kasu honetan 13. Pinean konektatutako LEDa off nahi dugula adierazten dugu. LEDa etengabe piztu eta itzaltzeko beti begizta bat erabiliko dugu. Hauek dira errepikatuko diren pausoak. LEDa piztu, segundo bat itxaron, LEDa itzali, segundo bat itxaron. Jarraian, zuen artean burutzeko hainbat erronka proposatuko dizkizuegu. Ariketa honetan ikasitakoa erabiliz, jokabide hau duen semaforo bat sortu behar duzue. Semaforoak kolore batetik bestera pasaurretik argi keinu batzuk egitea nahi dugu. Orain arte ikasitakoak kombinatuz, egin daiteke. Baina nola?